Kanpaina honen bidez, Jaurlaritzak lortu nahi duena da Euskadin dauden etxebizitza huts horiek irekitzea eta alokairu sozialean jartzea. Argi dago garai hauetan, promozioaren garaia behar da, zertxobait bukatu ez dut esango, baina gutxitu egin dela, eta kontutan izanik momentu honetan hutsik dauden etxeak nahiko kopuru handia direla, guztiz beharrezkoa iruditzen zaigu errekurso horiek bideratzea alokairu sozialera. Badira ja 11 urte, Jaurlaritzak bizigune programa martxan jarri zuenetik, eta horri esker gaur egun ia 5.000 etxebizitzak kudeatzen ditugu alokabiden jabe pribatuen eskutik iritsi zaizkigunak, baina ez da nahikoa eta guk uste dugu apustu argi egin behar dugula eraikita dagoen horren alde, eta eraikita dagoen hori erabili beharko genukela baita ere behar horiei erantzun bat eman ahal izateko.